bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Ere neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Biraua eta zikina, iraina eta zabarra, errespetu falta eta lotxagabekeria, horixe da zenbait bertsolarik ekarri diona herri honi, eta jainkoak etzigun gure euskara ederra horretarako eman. Izugarrizko pekatua egiten dute zenbait bertsolarik beren atrebentzia eta lotxa gutxirekin. Jendeari parre eragitearren, inon diren berdekeria handienak asmatzen dituzte. Pekatua, pekatu handia, pekatu beldurgarria. Kanpandore txukuna eliz baterako, sasia gailenduta zatartankerako. Hauntz bat jaso zazute hilabeterako, bapo gizenduko da dena jaterako. Oso ona bota duzun bertsoa, Jose Miel. Ez, etzen oso ona, baina egokia bai? Bertso egokiagoa ezin? Gure apaiz berri horrek erotu egin behar gaitu. Bai, Pentsa, arraioa esaten entzun orduko kolera batean haste zaigu gizona, pekatuan ari garela. Berari esanarazi behar arraioa. Berari? Nola? Oso erraz, aspaldiko kontua degu hori. Ez aldakizue apaiz garbizale bati nola esanarazten zaion arraioa. Ba, ez. Ez da ideierik ere. Guri bezalaxe, mutilak, guri bezalaxe. Zer dugu? Lazkao txiki horri damutu egintzaio, elizan dago berorren zain konfesatzeko. Badauka bai zertaz damutua. Jauna, zure ukituak mirariak egiten ditu. Pekatua, pekatu handia, pekatu beldurgarria. Hori ez da dena, egia esan ez da erdi ere. Almazena bertsoz eta bekatuz betea dauka, apaiz jauna. Bertsolariok herri ibiltzen gara, desorduan da. Erretira txarrak egiten ditugu, eta askotan badaki, haragia flako xamarra izaten da. Eulin azkagarri hau. Ez da eulia. Listorra da. Entzun orain, entzun.
Listorra, arraioa! Alde hemendik, arraioa! Arraioa mila bider! Alde egiteko hemendik! Alde! Bertsolari arraioa! Hauxe da, baserriaren atarramentua. Makina bat familia, haziko zituen, peilape honek. Eta orain ies egin diote, bakarrik utzi dute. Mutiltzarra baino bakarrago. Orain, inorkeztu nahi baserria, denak kalera doaz. Egunen batean, burdina jan beharko dugu, inorkeztuelako baratza egingo. Dena aldrebestuta dago Euskal Herria. Euskaldunak, hartaburu hutsak dira. Atera, beltza, segituan. Kontuz, egun honesan gabe sartu deketa. Baniak, mendira, Euskaldunik ez dagoen tokira. Egunen batean, belarra jaten hasi beharko diegu. Eta orduan astoek ostiko emango zigutek, berandu gatozelako. Merezia, Euskaldunek ez zeukate, kontzientziarik. Ze, Jose Miel, belarretan? Ara, bestea, hauxe bai egokia baserrirako. Bai, hau belarra da, eta belarra dagoen tokia, zelaia, eta zelaiak mendian daude. Eta mendian sortzen da, kalekoak jaten duena. Jarraitu zegan, Jose Miel, lana osasuna da. Bakarrik ari naiz ba? Hau ere kaletar arraioiek botako ziaten, zelaira! Egunen batean konturatuko dituk Euskaldun arraioiek diru ezin dela jan. Papera eta kartoia eta bileteak ere jan beharrean egongo gaituk, halako batean. Hauntzak baino okerrago ibiliko gaituk, sasi artean. Eta orduan, hauntzek adarka egingo zigutek. Eta amildegian behera botako gaitiztek. Ederki merezia diagu, hartaburu hutsak gaituk Euskaldunok. Pareak bai. Ederrak. Hor dago! Botak hartak. Baina ze egintek. Erorrek agindutakoa? Ik badabilkek zerbait buruan, Jose Miel, pakean uzten ez hauena.
Kaixo, Jose Miguel, etorria izazkenean, ire zainengoan. Pasa ikulura, txarolesa ederra diet saltzeko, errapetik hartudik, bere bikaina. Kaixo, Luki. Ze? Luki? Bai, alaxe dikizena zakurronek, Luki. Horretarako, hobe bate ez euki. Baina, Jose Miguel, ez aluen, bigantxa erosi behar. Bigantxa ere, alakoa izango dukik. Miazka dezala, Lukik. Jose Miguel gizajoa. Ez du egi hartzen ditu gauzak batzuetan. Kaixo, Jose Miguel. Ire bilana bilegarratzalde osoan. Aiza, Jose Miguel, esan behar didak zer daukaani gaur, hain amorratuta ibiltzeko. Zuk eman dezu hainbat haurtxoren, babesa eta epela. Ikusten zaitut gaur egunean, eskerrik gabe zaudela. Bertsolaria minberatzen da, zu ikustian honela. Gaur baserri hau ikusten dut nik, nere burua bezala. Bigarren daukazu, arkume burua, oilasko izterra eta zerriankak ere badauzkazu. Hori dena aldaukat? Aukeran? Orduan, ekarri dazu ispilu bat. Ispilu bat? Bai. Gezurra esan didazu? Nik gezurra? Begira, zazu ispiluan. Ea gezurrik esan ez duzun. Arkume burua aldaukat nik? Ez? Arkume burua daukadala esan didazu. Eta izterra? Oilaskoaren alda izterra hau? Ez? Zuk oilasko izterra daukadala esan didazu ordea? Zer? Eta hanka hau? Txerriarena ote da? Aizu, enago txarakeriatarako. Zuko ongi dakizu ze esan nahi nizun. Nik ez dakit zer esan nahi zenuen. Nik dakidana da zer esan didazun. Egunen batean, ispiluan begiratu eta hartaburua ikusiko dugu. Egunon, ikusi duzu menua? Bai, oilasko izterra jango diat, baina ez nirea. Ze? Oilaskoarena, ahal bada. Barkatu, jauna, baina hemen oilasko izter guztiak oilaskoarenak izaten dira. Ea ba, egia den. Aizu, barkatu, zu lazkautxiki zara, ezta? Hala esaten didate batzuek, baina beste batzuek iztu eta jauna esaten didate. Lehengoan kantari ikusi nizun, lekun berrin. Lekun berrin, Eta ze ikusi zenidan? Arkume burua, oilasko izterra edo txerrianka? Ara, hautsi eginda. Ez da hautsi. Ez dela hautsi, baju zaude bistatik iztu eta jauna. Arrazoi duzu, ni beti egongo naiz baju bistatik, baina baso hori ez da hautsi. Zer eginda ba, hautsi espada. Puskatu? Tira, hautsi edo puskatu, gauza bera da. Ez jauna? Hau da haustea.
Eta hau da, puskatzea. 2 puska eginda gelditu da txotxa, ez 2 hautsi eginda. Ulertzen duk? Artaburualakoa. Zertarako daukazu ezuek, bista hain altua. Hautsia eta puskatua ez padakizue bere izen. Bazkaltzeko, Josemiel? Ez? Ateraidak baso erdi bat. Gozea joan zaidak orantxe. Lastima, perretxiku biltzen egon nauk eta pilua ekarri diat. Egonean eta biltzen. Ez daukak abildade makala. Ni ibili eta hala ere askotan, ez diat alerik biltzen. Ni ere ibili nauk, ez pentsa. Baina ez aldek esan biltzen egonaizela. Tira, ulertzen duk. Mutuari hobeto? Kafe bakarra, mesedez. Ik zenbat kafe hartzen dituk aldi bakoitzeko? Bat? Banengoan bani. Ez neri gabekoa esan nahi dik. Baina ez dik hori esan, kafe hutsa esaten zaio, korri. Ez, kafe hutsa ez, mesedez, betea. Kaixo, Josemiel, presaka? Bai, gizona, gaur ez diat atarramendu honik aterako kalean ibilita, mendiraniek. Lasaitasuna behar duzuzu, Josemiel. Begira, hemen txenago ni 2 arte denbora egiten. Denbora egiten? Hori da, museko laguna kafe hartzera etorri arte denbora egiten. Ez daukak ez, abildade makala ikere denbora egiten, ala jaina. Orain bakarkako lana jarriko diogu Lazkao txikiri eta hauxe du gaia. Ze botatzen duzu falta Euskal Herrian? Ze botatzen duzu falta Euskal Herrian? Nik ez diat falta botatzen, nik sobranteak botatzen dizkiat. Egunen batean, erdaraz hariko gara guztiok, euskaraz ari garelakoan. Nere buruai galdetzen diot, non dago hitzan indarra. Hizkuntza haultzen ustea da, guretzako gauza txarra. Nahi baino gehiagotan datorkit, begietara negarra. Itxuraz euskara baina mamiz, erdera egin beharra. Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibilizinan, gehienean umoretsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.